Osasun zentro hau udalarentzat apostu eta esfortzu handia izan da, bai ekonomikoki eta bai infrastruktura aldetik. Osakidetzagaz ibili gara harremanetan eta lanean hile hauetan. Eta euren behar izanak indikazioak hartuta osasun zentro berria lortu du. Erkidego autonomo honetan, Laraun konsultategi osasun zentro eta baino gehiago ditugu. Ez da gauza bera gertatzen beste herrialde batzuetan, ez Frantzian, ez beste inguruko herrialde batzuetan, horrelako zentrurik eta ez dago, guk esan bezala Laraunetik gora ditugu, eta hau da azpimarratu nahi duguna, ez? Zentru txikiak, duten balioa, eta gainera kontuan hartu behar dugu osasun itunean, Euskadiko osasun itunean, lehen arretan jartzen dugula arreta berezi bat eta ahalegin berezi bat horregin nahi dugula. Kasu honetan, gainera, emaitzak oso onak dira irisgarritasunaren inguruan,